Lehen balorazioa oso aldekoa da. Oso aldekoa da zein zentzutan iruditzen zaigu egin ditugun 3 saiotan osoena eta borobilena hau izan dela. Nik uste lortu deula ikuskizun bat antolatzea herritarrentzako eta kanpotarrentzako ere bai hasierako baino erakargarrixeagoa dana. Deigarrixeagoa, dramatizazio gehiago egonda, lortu dugu Andoaingo gudua izan zen gertakari historikori azaldu ahal izatea eszena ezberdinetan, eta alde hortatik oso pozik gaude. Oso pozik gaude eguraldia lagun izan genuelako, goizean ez genuen uste, baina bai, eguraldia bai otzperoa oso egokia izan zen, ateri ontzan amaitu arte beraz, eguraldia bikain portatu zen. Eta hortik aurrea Andoaingo herritarren aldetikan, jarrera kontra esankorrak dauzkagu, egia da urten andoaindar gehiok parte hartu duela esate bateako fusilari gisa, baina sumatzen dugu oraindik andoaindarrek ez diotela behar besteko erantzuna ematen gure deialdiari. Guk buruan daukaun ikuskizuna askozaz ere osatuagoa da egin deguna baino baina arte. Dramatizazio gehiago du, gauzak hobeto azaltzen dira, baina horretarako zalantza izpirik gabe herritarren laguntza behar deu. Eta laguntza horrenik gabe ez deu lortuko hau osatu ahal izatea. Baina aurtengoarekin behintzat oso pozik gaude, egia da arazo desente eduki deula urtean zehar antolatu ahal izateko, baina egia da badaudela hor herritar talde batzuk, berriro ere behin eta berriz ez naiz aspertuko aipatzeaz gure jostun taldea, Andoaingo emakumez osatutako jostun talde hori, adorez beteta urte osoa eman duena, jantziak josten, eta nola ez ba eskerrak eman benetan parte hartu duten gainoerako herriko talde guztiei. Hasteko musika eskolako abesbatzari eta musika eskolako bandari, Alberto Agirre abesbatzari, txistulari taldeari eta txistulariekin batera jotzen duten gainerako musikariei, soziade ezberdinei, lagun izan ditugun andoaindar guztiei eta baita kanpoko taldeei ere, eta bere ekarpen txikia urtean zehar egiten duten beste andoaindar batzuei ere. Ikuskizun dugu, etorkizunean berriro egin ahal izango dan, ahalegin ikaragarria eskatzen du, Andoaingo gudu bat antolatzeak, 3 ordutan dena erretzeko, egin behar da lana ikaragarria da, eta zaila izango da oraingo baldintzetan berriro antolatu ahal izatea.